eta berrogeita margarren urterako klimatikoki neutroa, dimentsua eta inklusiboa izango dan, debagoina baterako urratxak e, albidetzea helburu du debagoina hori eta mar ekimenak, eta gaur 2000 an sortu zanetik eta orain arte egindako ibilbidean sakonduko dugu. Zeinekin, ekin, Balena Ararterekin, debagoina eta mar ekimeneko koordinatzailea. Kaixo, Balena? Kaixo, egunon. Badira, bi urte esan dugu moduan, 2008ko urtarrilean sortu zelako ekimen hau. E, zergatik sortu zen eta zertarako? Mm -hmm. Bueno, egitu, azkenien eh, agian oso perceptiblie espadabe bai bizi doulego edo bai bizitzen hasi garelako erronka oso garai bat eta aldaketa oso onexak gertatuko dien garai bat, ezta? Therixa da aldaketa garai honi gure eskualdete begiraketan mutzau, te ikusten dagozu, ba gure eskualdeko bizi eredua eta bueno, nahiko parotasun eta lasaitasune giro baten edo egoera baten bizi garela, Eta askotan igual, ba, kosta inal jako, ez? Benetan, e, ba, emergentzia hori ikustie, eta gertatzen ari dan guzti horren dimensinue, ba, persibiruti, ez da? Baina egizu da, ba, bueno, gure balizko ongizate, eta balizko lasaitia giro honetan, ez? Tordokun dekonazio horretan, ero, ba, esaten da moruen alfombra altzetan azten bagare, borrasten diela ia gauzatxoak agarketan, ez? Eta horrek usten dugu ba, badazela, e, ba, bueno, Desoreka batzuk, badazela problema batzuk ia gainera, ba, bueno, bere dimensiño neko importantie hartzen ari dienak, eta, eta ba, bueno, ba, hori dela errealitate, ez? Nik uste dut, azkenengo urtietan, ba, bueno, ba, klima aldaketaren nahi izan lehikela, ez asko aipatzen den gauza bat, badakigu e, bere eraginak e, urrengoko urtietan kontrolatzen espaditxugu ba, bueno, ba, kolapso erako erabatera baina bueno, urrein eufamerik momentu honetan bizitzen ari garen pandemia egoera honek be, ba, lotura dauko, ez da, apur bat, e, aldaketa bi errorrekin, ez da, eta bada, ba, urte luzez, bizi izen dugun, ero gultzatu izen dugun, garapen eredu batek, ba, sortutako ondorio bat, ezta hori hori hola da. Eta, bueno, esate baterako, bueno, okurri dute jat, eh, nazio batuen erakundeko asambleako presidentie, eh, indala gutxi hartu izan den emakume batek, zela esate guen, segurutik gehu garela azkenengo genera planetari, ba, atzera eukiko ez dauen kalte horrek, ba, eukera eukiko dagunak, ez? Eh? hor, Baina komunitate moruen bai daukogula egogula, erronka handi bat eta gainera ardura eta responsabilitate ba oso handi bat, da. Ba gu jaso dugun ongisate hau ba reproduziruteko, eh ba jarri dideu, ba, etorkizunen be, dein, orden, dugu, ba etorkizunenbe hola izen den, ezta? Ta orden horrek benetan, e, ba, aldaketa haundixak gertatu biko diela. Eta gero hori apura hori, hori ez da gainera gure eskualdeko egora bat hau da kontekstu globalien e, gertatzen ari den gauza bat, baina horrek badauko baita ba, bueno, es, gure eskualdiakin e, lotura zuzena. Batetik eta pixka gure eskualdian dimensiñuei begiratzen badotzau, ba, esate bateko ingurumenaren e, horretatik begiratute, eta karbono isurketetatik begiratuta esate baterako, ba, une honetan gure eskualdiak jeneretan duen karbono isurketak konpensetako lau planeta beharko genitxuzke, ez? Hori da, apur bat, guk izten dugun arrastue eh, planeta honetan, eta hori da, eh, gure urrengoko belaun kentzenari kentzen ari garen, ongizatiaren, e, eh, ba, nio, erakusten duzkun e, eh, adierazle bat, ez da, orde, bueno, hori. E, eh, orduen, kuestiño aldaketa sakonak diela, arlo desberdinetatik, oza, hau ez ezingo da lain, es, hau ez da bila salbauko universiadiek, hau ez da bila salbauko teknologiak, hau ez da salbauko, ba ez Europako komisinuek, hau salbauko da, arlo guztietatik, eragile guztiek emiko ditugu eh, aldaketak, eta azkenin norbanako bako izan bizitzan be, gauza asko aldatu biko die. Zer, zuzen be, klima aldaketa esate batako eragiten dugu faktora horrek, oso lotute da, gure bizitzako arlo desberdin pilo batekin, ez da, mugikortasuna dala, energia eredua dala, industria dala, gure helika sistema sistemak inkluso gure aixialdia bizitzeko daukogun eredua hori. Ez? Gauza asko birpentza pentsa ditugu eta bir sortu biko ditugu Eta bueno, hori egiteko moduen, naiz eta arazo horrik oso globalak izan, ba, soluzioen soluzinuen bilak eta horretarako eskala aproposo horiek izango diet tokiko e, logika horrik. Ez da, eta orduen, bueno, bade, deba hogei hogei tamarra askin egin sortzen da, ba, momentu historikoaren irakurketa honetatik, eta ikusitxe gure eskualdiepe, E, artikula hubi erra daukela estrategia bat, pabendan ba, zuk e, aipatu dozun moduen, etorkizuna iraunkorra izan den, etorkizuna inklusiboa era de, de, danondeko egokixe izen den, eta, eta dimentsua Dein. Elena, deba goina, goi hau garapen iraunkorrerako sarea. Ola dino egitaz moen izenak, berak zer esan gure da horrek. Garapen Ai, iraunkorrerako sarea. Zanduzun gure hori zare... da gure abizena, ero ez? De goi hau da pixkat erakusten duzku, e, ba bueno, pixkat ipar temporal hori, eta gero iru hitz horrek erabiltzen txogu bakotxak badaukela bere, bere pixu eta bere importantz, ez da? Alde batetik garapenaren kontzeptua dau. Azkenen ulertzen dugun lako, momentu honetan ditugun erronka potolo horrein oinarri zen, E, ero horren arrazoien artean importantiena badala, ba, azkenengo amarkada, azkenengo mendietan, ba, bereziki munduko aldea beratzak, ero mende baldea ditzen dutzen horrek, euki izendagoen, ero erauki dugun garapen eredua, ez da? izenda garapen ere du bat, lehen etxi dauena eta ardegunien euki dauena garapen ekonomikua, horrek esan gure ba, bueno, ba, ekosistemen horeka batera begira eta planeta, esa horeka planetario bati begira, ezin besteko edien, beste arlo batzuk, ba, bigarra maila baten itxu incluso txugula, inkluso kontsideratu besti txugula sentu eh, askotan, eh? eta hor, bereziki, ba, momentu honetan unek kritiko bat bizi dau, ba, ba, planetaren arlo, ba, ingurumenaren arlo horrekin, ez da, baina baita beste, eh, arlo importante bada, azkenien garapen ekonomiko bate, garapen material batek ez, ongizate material horrek, zela baitxe, erantzun bitu baitza, pertsonei ez, yes? azkenien pertsonak sortzen dugun e, mugimendu bada, eta ezpotza erantzuten pertsonen behar ba, ba, bon, ez, ez leuk esen eukiko, ez da? Orduen, gaur egun, garapen sari garen ien, ba, bon, yes? dintze, garapen iraunkorraren marko hori proposatzen duzku, eta garapen iraunkorraren markoak eramaten gaitxu, irudikatzera garapen eredu bat, e, orekatu gure ditxuena, alde batetik garapen ekonomikoa, por supuesto, Osea, gure bat dugu, eh, ondo bize, gure bat dugu etorkizun bat beharko dugu, e, eh, ongizatero inarri material hori, baina horrekin batera, e, eh, ba, soziala importantia da. Osea, izen daile eh, bizigarria pertsona guztien dako, guzti, komunitate guztien dako, eta gainera hori behar dugu ingurumenarekin, e, eh, ba, e, eh, inguratzen ekosistema horrekin horrekan, ez? Eh? Ze ez gare eta ingurumena, baizik eta dano gare, sistema oso baten, ba, dinamika desberdinak, orduan, ba, bueno hori da pixkat garapena e, or, e, iraunkorraren e, ideia barne biltzen dagoena. Eta gero sarearen e, kontzeptua, aurretik aipatu e, dugun bezala, erronka oso konplejuak afrontabiko ditugu, ba, benetan e, ba, gizarte eta ekonomia iraunkor batzuk ere ikializeteko, eta erronka konplejo horrek, ba, esan dugun bezala, e, ezingo dira esproietu izolatuen logikatik e, lortu, ezingo dau e, instituzio publikue bagarrik ezingo dau horien, bieko da danen, ekarpena, e e ez da, eta gainera, arlo guztietan enbiko dira aldaketak, orduen, ezin e, ba, bueno, sektore desberdinetako, esagutza desberdinetako, ero, inkluso, bizi esperientzia desberdinetako, erri, oza, erritar eta eragileak implikabiko dituen, e, ba, estrategia berri bat, eta olatu eraldatzaia berri bat e, artikuletie ezin da. Horgati ez? Piskat, zare bezala, ekosistema bezala erantzun bitzau, gure eskualdetipe, e, ba, aldaketa, ba, fase honi. Esan da esan gabiz eta egitasmoaz diardo egunean esaten dugu eta orain bezan dugu, ezta? da? 2000 eta berroita marrera begira dimentsua, klimatikoki neutroa, e, izango den debagoina bat urratsak urratxak ematea, ez? Du helburu. Zergatik eta nola ariau da egitasmoa, ba, bizio edo helburu hori zehaztera? Bai. Bueno, esan bueno, ez, es, lehengoko bi urtetako, bi urte daria de bagoina hogei hogeita marrekin benak martxan, eta, bueno, hasi gara ez, e, ibilbide horreitan egindako lehengoko lanak izendia, lehengo baino eskualdia hobeto esautu, eta eskualdiak ez, es, pixka eta zen eragileak, da zen dinamikak, erronka global horri gure eskualdien ze forma, ze izaera, ze hori daukien apur bat ezagutzeko, ero horretan sakontzeko hilduak eukiditzugun martxan, Baina bestalde mm -hmm. batetik esaten gabitzen eurrixen, e, eraldaketa ero transizio sakoneko fase honetan, eskualdeko eragile desberdinak bat emiko dabeela, ba, bueno, guretako e, bi urte honekien egin jako lan importante bat izen da, eskualdeko sektore desberdinetako, izara desberdinetako eragile eta herritxarrekin, ba, elkarrizketa dinamika horrek aktibatea. Ez? Eh? Eta gainera, elkarrekin kontekstu historiko honen, eta ditugun erronken inguruko reflexinua hain, ez? Ausun hartu elkarrekin zerrari da gertatzen, eta e, finkatu e, ipar bat, ba, benetan ilusio informazio izango dana, eta e, bueno, badan bueno, ba, ondako e, ba, bueno, balidu izango dana, transizio mobiluteko. Orduen hori zela, neino, ba, horretarako bueno, ba, dinamika eta kanal diferentiak erabili ditugu ba, horren horren definizioa begira. Alde batetik, e, hau ez da izen, e, ba ez dakit ez, bulego baten, eh? erotalde itxi batek egin jauen eh, ba, ariketa intelektual bat, zen talde batetik egin da, lehengoko bi urte honetan baita, komunitatera gerturatu, gerturatu eskualdera, eta eskualdeko askotariko herritxarrekin elkarrezketa sakonak egin ditugu, bai? Mm -hmm. Elkarrezketa sakon horretan gure izen dugu benetan eskualdia esautu, eta eskualdeko eragile eta herritxarrak, ba, ze, ez da, aspirazio, ze problema, ze behar, ze, ze lehentasun daukien hori hobetu ulertu, ez? Gero bestalde batetik hori, sektore diferentetako eragilekin begon gare, bai kooperatibakein, enpresa pribatuekin, e, unibertsitate, eskuntza eragile, udaletxe, etxe, bueno, askotariko eragilekin elkarrezketak euki ditugu baita, ba esagutzeko gentien berriro, eh, intudien gentien lehentasunak, gentiek erronkak zela bizi dituen, eta bat horrekin nolabait gure izendu eskualde honek, ba bueno, e, errealitatea eta etorkesunata zela irudikatzen dauen apur bat, ba, definiru. Eta, bueno, informazio guzti hori e, input bezala eukina era, gero, ba, bueno, dinamika kolektibo desberdinak inie, inie, ba, bueno, bon, eskualde jardun aldixek, inie, e, eta diferentiek, eta, bueno, hor, gutxo gora bera, fango, o, sa, poliki poliki fangare definirute zein izen leiken gure etorkizuneko, ba, kolektibo hori, ero, ez, zela definiru leiken hori. Gero, gisa da, debagoin hau gehiogetan badaukela, moindalaia bi urtetik, asiera asieratik, eh, osatu zen gobernu batzorde bat, gobernu batzorde horrek, bueno, salabai badauko honen, eh, ba, erabaki importantienak hartzeko ardura hori eta bar, eta, bueno, ba, hor, edaz eh, nola baitu ordezkatuta, eskualdeko, bueno, sektore desberdinetako erosare hori irudikatu, erorde, eh, Horren adieraz li zenikien ez? Badaz parte publikotik irudale txahundi zenak eta eman komunitatie, badaz bi eskualdeko bi e, talde kooperatiba hundi zenak, badau e, unibertsiadeie, Mondragon Korporazinue, badau garaia berringutza agunie, bueno, eta beste egin bat eragile, ez da? Eta hor duen hori izenda nolabait, hor depositeu da nolabait, baitz, eta hau, eta hor nolabait nola baitz, nola baitz, ariketa, nola baitz e, bueno, informazio guzti hori jaso eta definituten e, zein izin etorkizuneko amets kolektibo hori, ez da? Erronka oso potoluak eskuartian, zela erantzut izati horre zein dagakoa? Ba gure neuke, nik egon da, hemen poltsukoen papel bat <laughs> egak hori idatzik euki eta zeuk izan dozunez, azkenien erronka oso komplejoa die, ez die e bagai zehatzak, ez di erronka, e, bueno, eso, guztiz perfil hau orden orduan bai, komplejidade maila, ahondi bat, eta gainera esan dugu bezala zeharkatzen dituztenak arlo pilo bat, eta hori, esan dugu, e, nik gako ero hau honei buelta emuteko truko hori, ero barita magiko horik ez dauket, ez da, eta esango nuke dutxo, nazio arte maian be, ez inor, ez daula herri bat, ez daula agente bat, ez pertsona, bero, zintzilari, ez dakiz egin bat, ba daukenik, ez, gako hori. Eta inzuzen -se bezak urti gako hori xebera da, ez, gakoa da e, ulertzie, komplejitate, handi bat ez, ari garela, ez, es. hau ez ba, ez dakit, e, erronka zehat bat, eukiko dauena erantzun bakarreta zehat eta proiektu bakar baten irudikatu gaiken bat, gaik enbat, ba, izik eta dala, ba, bueno, beste begirada bat behar dauen egoera bat. Orduen, beharko ditugu konplejutasun hori ulertzeko E, ba, baita horreko berezi batzuk diseinau, eta gero konplejutasun horri, baita konplejutasunetik erantzuteko, ba, interbenzio logika batuk ezta. Eta gu gu ikasten ari gare, ba, bai uste dugulako paradigma aldaketa bat e, dala, eta honik eskaketan dagoela, esku hartzeko baita paradigma, ero, ero, ero lanabez, e, bat amainako lanabezak esan ez? Orduen hori batetik, orduen eri, bueno, ez, hola, idea batzuk aspimarratzi arren, bueno, lehenengo izango litzake, aurratik aipatu dugun, ipar bateratu eta ipar motibagarri baten behar hori, ez? Osa, behar dugu, azkenien eh, erresina da ba, hori definiritu, eta esatea jo, bagur nahi du, barro, 2000 eta barro gata iraunkorra izango eskualde bat, eta gainera izango dana ba, inklusiboa, adano posibiziko garena eta ze ondo ez da, baina, klaro, e, hori irudikatia zamurrena da, zailena da horren biko dien gauza danak egie. Eta horrek eskatuko dau aldaketa asko, eskatuko dau e, berra asko meneja ubi eskatuko dau eragileek gauza erabaki aldaketa eta gauza asko enbi eta inkluso guk erritxar bezala ben, gure bizi ereduetan, hainbat aldaketa egie, ez? Esan duen bezala, energia eredu aldatu biko dalako, ekoizpen ereduak aldatu biko dielako, guzti horri erantzuteko gure formakuntza gure profilak egun biko dielako, e, gure mugikor tasun ereduak aldatu behiko dielako, eta gure bizi ereduetako, ba, ez dakit ez, oso oinarrizkoa dien eh, hainbat arlo. Orduan, ba, bueno, nik ustot, e, eh, bueno, eta bizitza pertsonalien pasaita jakun moruen, eh? eh toketa jatzu nien alegin jaundi bat eitxie bizitan, eh, asko lagunketan dau, ba, benetan eukitzie helburu potente batek, ez? Eh? Oza, ipar horrek. Eta ustot, kasu honetan baita, eskualde bezala, ba, ausun hartu enbi duela zein elkarrekin ba, amets kolektibo hori ba, marrastu, ez da? eta gainera elikatu eta, eta konpartitu bat izen dein ba, jain, eta ba, hori uste dut klabe badala. Gero beste bat, ba, segurutik e, aipatu dugu, ja, e, baina elkarlanaen ideia, bai? Esan dugun bezala, hau e, klima aldaketaren dilemi esate baterako, ez dugu bakarrik e, teknologiatik, e, oza, sea, garapen teknologikoetik etorreko duen soluzio horreitatik bakarrik, segurutik ez dugu gainditu ali izango. Mm -hmm. Bai, e, azkenien, yeah. bueno, ba, komplegi da horrekin lotut, eh? Zona erronka oso komplejuek eta multidimensionala dienak. Zengurut, energia ereduak, baukiko dau, bere Bara, bere dimensiño teknologiko zu, baina baita bere dimensiño legal e, eta ez, pixkar erregulamentuakin lotutako guzti hori ukiko dau bere dimensiño, ba, inkluso bere dimensiño bali, balio sistema bat bere oinarri zen, ez eta gara egongo di aktore diferentiek, dinamika eta arreman flujo finanzieruek, benetan sistema hori aldaketara bagoi ez, ba, ez du lortuko proiektu espezifikoen logika horretatik. Ez, egurutik, bieko die ekimenak ero bieko die e, aktua aktuazinuek, ba, dimensiño desberdin horreitan, eta dimensiño desberdin horreitan eragiteko, ezinbestikue izango da, parte publikoa baita norabide honetan, urraketxoak egin hastie, unibertsiadea jartia honen mesedetan baita, e, eta bada badazen askotariko eragiliepe, ba, bono, ez, euren logikak eta yeah. norabide honetan eh, jartia. Inkluso erritarrak, eh, ze, askotan betuta jaku hori ez, diela gauza teknikue, gauza teknologikuek, baina azkenien honen oinarri oinarri bizi ere du badau, oinarri balio sistema badau, eta honen oinarri xetatik aldaketie Besteik ez dugukiko benetan gure dugu transesinio energetikoa esate baterako gertatu da ezta? Nola horretan gainera uste dut joan den ustalian ekimenak aurkeztu edo onartu dela bere lehenengo ekintza esku hartze multzoa, porfolio deiturikoa, logika desberdin bat, kontea da zu zein, zein dan eta zertan, zertan, eta zertan bere izten dan. Bai. Bueno, azkenien, e, bueno, esan dugun bezala erronka konplejuei erantzuteko behar ditugu interbentziorako logika ero estrategia konplejuek, bai? Ez da, azkenien e, erronka horietako bakotxa, arlo desberdinekin, ero gizarte eta ekonomiako dimensiño lotute baldin badau, e, ikesi bi erradauko, horrek, modu orkestatuan, modu e, sinergikuen, ero, e, e, ez zerbait konektatu horretan e, lantzen hor dugu, porfolio esaten dugu nien, bat, bakitxo oso hit e, mardula eta bastante satarra dala, eta ez dela oso evidenti bere esan eixo, baina pixkat e, hortik ulertzen dugu, ez da? E, azkenin, da, estrategia bat eukiko dituena, arlo desberdinetan, tik, e, ekintza ero esku hartze proposamen ero, bueno, ez, ero proiektu diferentiek, baina euren arteko e, elkarreragin dinamika baten jardungo da Vale, hori da apur bat, eh, porfolio esate horren logiki. Zingolitzake, komplejutasunai erantzuteko proposamen metodologiko bat esan dugu. Orduen, e, momentu honetan, bueno, ez bezala, fansan urteko guztailan lehengoko amalau produktipo horrein martxan jarri genituen, uh -huh. ez hainbeste igual interbenzino, impactu altuko interbenzino bat ibegira, baina bai, ba, bueno, e, elkarrera gini jardungo dauen ekosistema baten dinamika hori zela, zela garatu gehiken ikasteko logika horretatik batetik eta gero bestetik, e, eh, ba, bueno, arlo ero erronka mota diferentien inguruko ezagutza horretan, ba, sakondu ero, bueno, ez, pixkat ezagutza hori garatzeko norabide horretan baita. Eh? Esan da, lehengoko e, eh, bueno, portfolio honetan da zen proiektuek bueno, arlo desberdinetakoa diela, badaz, industriaren eraldaketa mm helburu -hmm. daukienak, badaz, e, ba, energiaren e, transizinuak inlotuta da zenaz, badaz, inkluso kultur gintzak inlotuta, ez, eskualdeko antzerki eragilien hori indartzeko helburu dauke mesteba, lan eta inklusi inokuek. bueno, badaz, e, momentu honetan dukuk menu zabal bat, ez da? Eta duten bezala esa inbeste, ba arlo horietako erronka horietako bakotzen sakon, eh, inpaktetako helburu horrekin, baizik eta arlo horietan, ba, energiaren arluen ere, arluen eta hor erronka bera hobeto esagutzeko helburuaz eta gainera eragile mota differentien artean, ba bueno, jarduteko logika hori zelan itxendan deskubriruteko ba helburu horretara bai. ikasten, guzti. hau da, osea, holaxe eketut jo gainera, eh, ikaste portfolioa bezala isendatu dugu lehengoko lehenengoko proiektu gozerren da. Elena, momentu honetan gainera, eh, hainbat lan hildo dituzue, batetik energiarena ahitatu dugu, lana eta inklusioa izango litzateke beste bat, eta lanaren e etorkizunarena, ezta da, erronka horreita murri juta Zergatik aukeratu dituzue horiek eta zein da helburua? Ba? Bai. Bueno, alde batetik horria, hor, horria ez, pixkate, esan duzu bezala, alde batetik badaukogu prototipuen eta arlo hau, Eta horrei bai diz, izen da espazio esperimental bat ikesten fateko eta dinamika horrek e, diseinetan fateko, eta ia badoku beste parte bat, nuen ja, bai fango garen erronka espezifikuen baitan, baia interbentzio batzuk e, diseinetan, bai, impactu altuago baten bila. Eta zagatik e, iru harlo horrek, bueno, ba, batetik, e, ba, garapen iraunkor horren iru aurpegitan interbinuten hasi gure dugulako lehengoko momentutik, zango, lanaen etorkizuna badakegu, etorkizun, es eskualde hau bizigarria izetie gure badago etorkizunien be, ba lana, e, funtsio izango dan, e, arlo bat izen bidala, oza, lan aukerak egomidi eskualde honetan, eskualde hau bizigarria izen den, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, ba, bueno, badaku, industria sektore potente bat besteak beste, baina badakiego baita, ba, neko eldu edala, eta gainera, e, ba, bai, bueno, transizioa energetikoekin lotuta ere iraunkortasuneko marko batera e, transitu balizeteko, ba erronka potoluek e, eukiko dituela gure industriak eta bueno, hor e, alegin bat emiko urrengo kurtietan hori batetik eta ba, bueno, beste alde batetik gero dau energiaren, ez da? Energiaren transizioaren erronkabe bada iraunkortasunaren, bueno, ez, helburu horretara bidien Ba, izango ixengoa e, beste arloa bakegu karbono eh astarnaren sati handi bat en sistema energetikoaren oinarrituta dauela eta gainera bueno, o arkatzen dauela, hala baitxo, o da, da oso fundamentala arlo bat bizitzaren arlo guztietan, ezta? energia biobizitzeko eta energia hori eh, horren dependiente horren er oinarri zen ere da eh, gainerako dana. Ez da? Hori batetik, eta gero beste alde batetik, esate bateko energiaren asegatik, ba, ba Europa mailan baita eta Europako komisiniotik, eta pixka grindiaren marko honetan eta baita, transizioa energetikoa e, eh, ari dalako, izaten izeten lehentasunetariko bat, horrek esan gure Europatik esate baterako, eta bueno, horti gero iaz, ja, eh, ba, beste maila instituzionaletara, ari dala zela hainbat mekanismo finantziero eta, bueno, askotariko bultza dien transizio energetiko hori gertatu duen, eta petzatzeko hori be, ba, aukera badala, eta hori, bueno, ba, momentu egokixe dela, e, gai hau gure eskualdera be, ekarteko, ez da, bueno, hori. Eta gero, azkenien lan eta inklusioaren habe, hori. askotan gure hartin be bai urteten da, pakezka hori, eroes? Osea, inklusi nioa beti jartendu eta pixkat batutan e, gertatu leik, ero esan leke buenismo tipe izen leiki, ela, ezta? Osea, azela estu esango hori, baina, baina, bueno, guk e, bai guretako benetan importantia da, importantia da etorkizuneko eskualde hau izen daile bizi danondako. hemen gero eta e, komplextasun hau daukien gizartea bizi ditugu, eta e, nahiz eta lehen esan duten bezala, bueno, oroar orokorrien, eko oparatasun eukigreikien gure eskualdean, ba, oparatasun hori euneko egunera ez da heltzen. Eta badaz, jentzie, aukera ba, ba, berdintasun horrein nora bidien, ba, ondio atzera geraketan ari dana. Eta gainera, urrengoko urtietan gertatuko dien aldaketa sakon honetan, ba, arrakala hori haunditzeko arriskuape e, ikusten ditugu. Eta hor hasieratik, gure dugu, inklusioaren arlo hori baita, badeo gehiago eta marran, erogu, gure eskualdiaen etorkizunien, zutabe importanti bat ezetik. Bai? Mm -hmm. Eta orduen horregatik, eta gero, bueno, gero gu ez adituak esate baterako eh, arlo nahi, baina, bueno, gure lan egiteko modua bada, eskualdean da zen eragile horreik ezagutu, eurakin inberbain, euren hori, ez apur bat, ba, e, eh, erronko horren bueltan ari dan, aktore desberdinen da, dinamika desberdinen ba, hori, eta, bueno, hor, bai, oso garbi izate uskuena da, ba, e, eh, azkenien, bidien, lanen arlua fundamentala dela, Osa, benetan hor e, badaz ez, e, eredu asistentzia lauak ero baita ez, bapiskat beharra daukin pertsona horrei, ba, bueno, asistentzia emuteko e, logika horrik, baina bueno, uste dugu baita, gizarte osasuntxu batek, bide ba, bueno, olako integrazio dinamika batzuk artikulu apur bat poderatzaileak izango diena, pertsona horri benetan aukerak emunaz, e, ba, bestiok bezala, bestion dinamika horreiken e, txertatu alizeteko ez. Hore Baina ebe behi esan bidau hasiera puntu badala. Gero beste gauza bat, aipatu dugu erronka piloa diela, oso komplejoa diela, eta gure almenape mugatuak mugatu bat di, ez da. Hor txetik hasi bida, bai alegin dugare, oza sea, ez bakarri frente baten, ero arlo bat lehen ez den, baizik eta bono ez, arlo desberdinak irekiko ditugu, baina nire alegin gara, arlo desberdin horrein hartien konexinioak eh, sorten. Ez da. Baina bueno, esan bidau hasiera puntu badala. Asmoa dala, gero beste ere mugatzutara, ba, sartu asko eti, ez da? Hori da, bi urtako bilbidia hor da, ointxe komentu dugu, emendik aurrera asko dago eitzeko, erronka oso potoluak, baina berriz be, atzera egin ja. Elena, eh, zer nabarmenduko zeunke azken bi urte honetxas, eh, zer ikasi dozu, Jo, ba, gauza pilo bat, hau eh? da bilizeten e, eh, aventura oso interesanti bat, ba, hemen hainbat erakunde erakundea gazel elkarlanien eta eta gero maia pertsona lehen benen guztu, hemen gazen ondako oso aberazgarri xe izen dela. Hain ikustu, gauza hola etorte jaten aburure da, oza, ero, igual, bai, konturaketie sakonetik, eskualde honek edukoen sekulako potentzialaz, ez? Eh? Eta igual gauza batzuk oso evidenti die, bueno, badauko kooperatibak, eta badauko unibertsia eta badauko bestak zer, baina hemen, benetan azte zara, herri zerri, arlo, zarlo, begir, eta, ba, bueno, eragile oso potentiek daz, dinamika proietu, eh, esperientzia oso potentiek daz, eta, eta pertsona oso potentiek daz, eh? orduan, hor, ba, benetan, berretxi dugu, eta benetan, sakonen konturetu gare, ba, hor badola sekulako potentziala. Egixe da bestaldek, potentzial hori dauela neko dispersaute, esangurot ekosistema bezala, bako txadabil bere frentien lanien, dau elkarren inguruko ezagutza neko txikine, eta hor, ba, badau, e, aukera ondixo ondio, sinergein bitartez eta pixkatez, e, bueno, ba, dauen potentzial hori ondio areta geixo biderkatzeko. Eta horregatik nuztot, elkar lanat, eskualdea, eskualdean ekosistema hori artikuletia, bai dela, ba, guk bilatuko dugun e, olako bat ezta. da. Gero beste alde batetik, e, bueno, handa hemen entzun guzkezu eguri elkarlana azitze egiten, ez? hori bada baita, guretako beste ikasketa bat, ez alde aldarrikatzen dugu elkarlana, gupe hori oinarri bezela, eta ez, gure dinamika guztitara eruen gure dugun balio eta praktika bat bada, egisa elkarlana esati zamurreala eta gero egitiek ba, bere komplejidadie badakarrela baita, ez da? Orduen hor, ba, bueno, ikusten dugu, ez? Ba, benetan eskualdie artikulatze horretan da ekosistema moruenez ez? Sinergia horri topetara begira eta e, sektore diferentetako eragileak elkarrekin e, jartera begire, ba, bueno, hori ez dala, esati baino, esati bat zailau za, za edala, ba, benetan e, egitera eltzi, ez da? Eta hor, ba, bueno, hori bueno, alde batetik eta segurutik eskualde hau kanpotik behiriaketan dagouenak, eta kanpotik danak esate eusku ez da, ero balioan jartu da, eskualde honek dauken elkarlaneako kapazidad hori, baina gero barruen askotan, ba, kosta egite jaku, ba, eragi arteko proiektu dinamika elkarrizketa horrei danak, e ba, ero, ez, esan dugun. orduan joan. Ba, nik uste dut hori bai dela, reflexiño bat eh, enbiar da eskualde bezala, erakunde bezala, pertsona bezala, inkluso, ez hor urteten die mesfidantza, keska, erritmo desberdin, e, kultura, ero, oitura desberdin horrek, fusionetako alegin bat, hori uh -huh. gertatu egin da, enbio alegin, ez da, orduen. Eta hor bereziki, azpimu hamarra jarrin neuke barlo publikoko eragilietan eta familia politikuetan, eta hor badaz ez, ba, ba, bueno, ba, bestelako igual zailtasun ero, ero distantzia batzuk horrein arten, da ustot benetan, aro berri bat e, eraiki biherra dukugula danon artien, gure zari, etorkizuneko belaunaldien dako, egokizu izango den, ba, bueno, eskualde bat ere eki daukogula dan eta ezinbestien elkarlan elkar lan hori funtsio esko ezin bidala. ba, komunak ere eki eta horrek eskaketan dagoela, nik hor bai eskatuko neuke, bueno, dan hori, ez da, erritarroi eta eragio eta baina berezik gugal, familia politiko eta instituzioi hor bai eskatuko neuke, ba, ba, ausardea, ez? Nik usta, ausardea eta responsabilidade haundi eh, eskaketan dagoela, baina bai izango dela bako bat aurrera begire. Eta ero, azkenengo, azkenengo gauzioelaia bukaketako esango neukiena, bueno, nik ustot, eskualde honetan beti egon da lagriña hori, ez ere aldaketarako eta erronken aurrien aktibetako eta hola, eta gube, probat, energia ero begira da horretatik asiditzen, badeo deo goi hori eta marronei e, formi emuten, Baina uste dut, bidien aurrera goi ez neurri gaina kontekstuak eta ez, kontekstuak e, dauken emergentzia Iza era hori gero eta gero hau ari jakule eskaketan nolako movimentu bat sorti ez. Ordo nik duguna benetan, oza, ziba ginen horretatik eta intuizio horretatik, ba, o sa, aldaketa benetan bihar dugula, aldaketa izin Oin erronkak askotan ez da etorkizuneko erronkak ez di etorkizuneko erronkak erronkak die gaur eta hemen, ordo ezinbesteko dela benetan eskualdemoruen moruen zerraide e, ba, egiten hasti. ez, Solatu eraldatzai berri hori ba, bueno, e, bultzaketan azti elkarrekin. Elena, ilusin eta ikustu zaituet, gogotxu eta norabide hori ja ondo finkatuta, ba, sorteoan aurrean zian. asko.